Iritsi dira betaurreko moreak. Hauekin feminismoaren ikuspuntutik ikusiko duzu mundua. Betaurrek hauek emakumeen zein gizonen bizitza sakonago ulertzen lagunduko dizute, eta baita elkarren arteko erlazioak aztertzen ere. Edozeinek erabili ditzazke. Edonon. Eta azkar bazabiltza, bat erosi eta bi lortuko dituzu, ingurukoekin partekatzeko. Lortu zureak! Irakurri produktu honen jarraibideak eta kontsultatu inguruko talde feministekin.